bueno, ikusten da giro asko dagola, egia da, ba, hemen dauden itsasontziak oso esanguratsuak direla, kolore handia dutenak, ondaren aldetikan garrantzia handia duten itsasontzia dira, eta jatorri ezberdinekoak, ez? Ba, hemen badaude, ba, bai Frantziako iparraldekoak, etorri dianak, Nubelak Itania eskualdekoak, badaude horietatik 12 diala Frantzian monumento historikoak, gero badia bada itsasontzi hau Kaskelot, hemen daukagun handiena, ez, pabelloi o bandera inglesa dakana, baina gero daude galiziarrak, orezko gonbidatu bezala ekarri ditugunak, horiek etorri dira ba hango itsasontzi tipologia oso anitz batekin. Eta bueno, ba, eta gero Euskal Herriko ordezkaritzamen dago, ez? Nik uste dut Euskal Herriko kostalde osoko itsasontziak etorri diala, eta pozgarria da ikustea nola itsasondarea ba piste nahi dela, baztertuta izan dugu euskaldunak itsasua, ez da gizeatikan, ikusita ba zer nolako itsas historia garrantzia izan dugun, ez? Zer nolako ekarpenak egin dituen Euskal Herriak mendetan zehar, oso garrantzitsuak izan direna, baina halako batean ba itsasoarekiko izan genuen gainberarekin ba dola bi mende esango nukenik ba eskostikan ba ematen du ba bueno hori dana astu indala eta nik uste dut honekin ba memoria hori berreskuratzen ari gehala bai Euskal Herriari zein mundua adierazten ari zaio ba Euskal Herria itsas historian unibertsalean ekarpen handi egin zuela eta hori da ospatu beharrekoa. Bueno, ba, pasaira etorri gea ba, gure txalupekin da esposizioekin da ba, erakusteko ba, ze ondare klasea egin berreskuratzen. Eta, bueno, ba, asmoa da, ba, jendiai zabaltzia, o gizartiai, ba iten egin lanak. Historikoki, ba, herri oso garrantzitsua izan da, ontzio lapia bat egon dira, eta esate bateako ba, Euskal Herrian da hone portu garrantzitsuenetariko bat izan da. Gaur egun ba Albaola ere bertan dago eta bueno, ba gaitasuna daukate holako apostu bat inda aurre eramateko eta irutz zaigu ba apostu serio bat izan dela eta bueno, naiz da lehen urtea izan, ba oso ondo dijoa dana, antolakuntza ikaragi harraria dago eta bueno, ba ber urte askotan gehiotan celebratzean, ez? Bai, ba azkenean guk orain arte antolatu ditugun ba festetan ba normalean ba 30-35 bat ontzi elkartu izan gea, baina hau ja ba beste apostu klase bada. Jende gehiontzat pentsauta, gizarteai ba divulgazio lan handia egiteko eta bueno, balio gehi emateko ondariai baita, ez?